Jolanda eta soldata norberarenak aldarrikatu zituen aspaldi Virginia Woolfek emakume idazlearentzat. Jolanda Arrieta Andre idazlea haratago doa, eta etxe propioa aldarrikatzen du bere mundua eraiki, amestu eta zuri irakurle kontatzeko. Jolanda etxe bat norberarena. Titoloa ezagun egiten zaigu, gela bat norberarena. Virginia Woolf, ez dakit hortik datorren eta hortik gogoeta eginda? Hori hasiran dago, 100 urte inguru pasatu dira, eta ikustu ere, hor takada bat dago. Eta takada hortan, ama zena, ere, hile egin zitzaidan, eta dela pare bat urte, eta dana zan, idatzi hori edo lema hori, amaren heriotza, norberaren etxearen premia eta bidea ere bai, eta orduan askotan gauzak etorri egiten dira, eta puzzle bat osatzen duzunean, izenburua ere etortzen da. Baina izenburua lehenengotan izan zen, etxe bat nire zartzaroari, eta azkenean zan, ez, etxe bat norberaren izan behar du. Horrela, klak egiten dugu, eta esaten dugu, gela bat batzuetan ez da nahiko. Etxe bat aldarrikatzen dut, horre dakarren guztiarekin. Metaforikoki, leku fisiko erreal moduan, eta ikuskera moduan ere, bai. Mundua ikusteko, etxetik leio batetik biratu behar duzu, eta norberaren etxea izan ezkero leio horren jabea, hobeto. Marrazki bat bai, hemen solairuk eta puzzle honetan, entxego poetikoa, esan zion zure editoreak, liburuaren editoreak, da gustatu zaitu bai, entxegutik badaukalako, baina apurtxu bat ideiak esaten zabiltzena, momentu vitala bai, horrek dakarren guztia, baina idazle emakume bat sortzeko etxe bat behar duena, eta barreta solairuak izango ditu, solairu ezberdinak. Solairua dazka, eta bideak, eta pasiluak, eta ganbara, eta sotoa, eta etxe batek ematen duen jokoa, ez da? Eta emakume idazlea edo andra idazlea jarri nuen, hirugarren pertsonan jarri nuen, pixka nahi nuelako neuregandik asko dago, ehuneko handi bat dago, baina nuen bakarrik neurengan geratu, ez nahi nuen nitigurako zubi bat egin nahi nuen. Pixka eta agertzeko ibilbidea, agertzeko etxe baten premia, leku fisiko baten premia baita ere, batez ere, ipuinetik edo sormenetik bizikaren ontzat, ezta? Sormenetik bizikaren horren ibilbidea ere bai, ibilbide hortan dauden gorabera guztiak eta autuak egiten dituzunak erabakiak hartzen dituzu, nik euskaraz sortu egin nahi dut, ez dut nahi bakarrik egunean 5 minutu, ez nahi dut horretara dedikatu horre dakarren guztiarekin. Horren inguruan, etxeak junzan ontzen barrutik kanpora. Txoriak abia egiten duen bezalaxe, formak eman dio, ekinak eman dio forma, eta gero etxe bat azalerako eta emanaldi bat geneunkan, igaz, sortu gendun, etxe bat izenekoa, Peru Galbetek eta biok, eta karteltxo bat egiteko edo zerbait behar genuela, eta Peruk berak esan zidan, zure hilobei, loben umei, eskatu diozu marrazki bat. Eta hau, egin zidan etxe haun Gorosabel Etxeberriak, nire hilobaren semeak, marrazki askoen artean, beste batzu dazkat, beste batzuetarako, eta esan genuen, hauxe da. Eta jazta. Horrek ere, igual zehaztu egin zuen etxe bat norberarena, izenburua, eta etxea, hortik ikusten duzu, pixkat, umeak daukan, oraindik perfekziorik ez dago, ez da, arkitekto bat, baina arkitektoak ere hazi bat izaten duzta, eta lehen jolastu egin behar du etxeak egitera. Orduan, pixkata erdioker dago, dena dauka, ez da perfektu, baina dena dauka, eta nire etxea ere junda, apurka ekinez joan da, ez da mansio perfektu bat, baina neuria da. Seguru, datorren lagunarekin gogoeta asko eginda. Zaudela bai, nor gonbidatu duzu? Bakartxo liburuzaina, Usurbigo liburuzaina, Bakartxo Iguaran, elkarrizketatuko nau edo, gonbidatu duz, berarekin bai honetaz, bai bizitzari buruz, bai, gauza askori buruz hitz egin dut, oso ondo ezagutzen dugu elkar, eta bera gainera irakurle amorratua da, eta orduan gertu daukat, nekien bai izango zidala, baina Usurbilen bertan lan egiten duen, mendik 500 metrora gertu dago, eta askotan urrutik uten gara ez dakin noren bila, baina berarekin izango da etxean bezala hitz egitea.
Eta gainera, emakumeen etxearen ondoan, emakumeen etxea ere beste etxe bat geurea delako, bai? Goian, pentsamenduen estantziak ezarri ditu, biluzik, argibistan. Behean, erraiak eta barrunbeak kokatu ditu, gordinik masteka dezaten gaueko ilunikara. Jolanda etxea aldarrikatuko dugu, emakume idazlerentzat esan dugu, eta sortze hori, espazio bat izateko, sortze lan horretarako. Bai. Amesten jarraitu ala izateko. Bai, ze ematen dut dana egin behar dela, baina egin baino lehen asmatu edo ametxe behar dugu, irudikatu, ezta? Ametxe egite hori ez du bakarrik lo egitearekin lotzen, ametxe egin dezakegu egunez ere, ametxe egitea da niretzat irudikatzea, imaginatzea. Eta irudimena hori delako, irudia sortzeko ahalmena. Eta hori aldarrikatzen dut, leku bat, norberaren leku bat horretarako. Ze horrek ere bere denbora eta batez ere bere tempoa eskatzen duelako. Eta gaur egungo bizimoduak eramaten zaitu beste abiada batera, eta batzutan etxearen txokora, zehazkara, lekura, gunera, itzuli beharra dago norberaren tempoa berreskuratzeko. Hala ere, non fokua jarrita gauza ezberdinak aurkituko ditugu. Bat emakumea izango da, idazlea izango da, profesioa, generoa, adina gehituko diogu, bai? Bai, alde batik dago... Zartzabraren umezaroa gustatu zait. Bai, zartzabraren umezaroa, bai. Nik uste dut hori bakoitzak somatzen duela, noiz datorren, baina, nik uste dut 60 igaz egin ditun 60 bat. Baina, 60 horiekin etorrezan alako krak bat, ez da? Eske ja 60 kada dira, Ze pasatu da, bitarte hontan, pasatu da, gauza asko pasatu dira. Eta bat egin nuen horrekin eta amaren bukaerarekin, eriotzarekin, dana zan bat, eta hor zer, ez da, nahi nuen pixkat egia da, baita ere etxe berri bat lortzeko bidean nengoela, etxe berri hori babes ofizialeko etxe bat zen, neure propioa, etxe propio, lehengoa, jende asko, nire adineko jende asko badauka udako etxea, eta autokarabana, eta kanpina, eta eguneroko etxea, eta nik, ez. Hain zuzen ere, autu bat egin nuelako, euskaraz sortzearen autua. Eta idazlea naiz, baina, idaztea erabaki nuen, eta denbora guztia eguneko egunean horretara dedikatzea, eta idaztetik ezin denez bizi, liburuarekin zeikusia daukaten nik uste dut adar guztiak ikutu ditu dela. Orduan, tailerrak egin izan ditut, eta formazio saioak irakasleekin, eta batez ere hezkuntza ez ofizialean, mugitu naiz, baina beti ere euskara eta ametsa sorkuntza utzi gabe. Orduan hor, azkenengo 30 urte hauetako bizitza erdi bat, pasatu dela konturatu naiz, eta bizitza erdi hortan, ekinean egon naizela, andrasko moduan, idazle moduan, kulturgile moduan, sortzaile moduan, eta autonomo. Ze hori ere, orain ekintzailetza eta asko bultzatzen da, baina hori ez da erreza. Eta nik uste dute eustea ere irabaztea dela. Eta hori aldarrikatu egin nahi nuen. Bueno, hitz egiten duzu horri buruz bai. 24 orduko lana da, hala ere, jarraituko duzu, eta handitan idazle izaten jarraitu nahizu? Bai, ze idaztea ez da bakarrik egun guztia ordenadoran egotea, idaztea da baita ere irakurtzea, eta irakurtzea ez da bakarrik letra bereiztea. Azten zara irakurtzen, zentzumenei adi bizitzen hasten zarenean, ez da? Eta nik hori horra barriro bueltatu egin nahi dut. Hori dalako biologikoki ere funtzionatzeko era naturala osasuntxua eta ona edo, bai. Eta hor dagoena da, aldarrikatzen duena da, bueltatzea oinarrizko hortara eta irakurtzea da, adi egotea ze hots dagoen, nundi datorren hots hori, adi egotea zer ikusten duzun, zer ez duzun ikusten, zer eskutatzen dan, adi egotea ze usain dagoen, zer ez, nundik ote dator hori, adi egotea testurei, gustuei, adi egotea azalari, golpeak, lastanak eta atximurkadak oso desberdinak direlako,
eta denbora guztian adi egotea baita ere horrek gure barruan zer sortarazten digun, ezta? Hortik gero sortzen dalako irudimena, baina irudimena baita ere dago lotuta oroimenarekin. Ametsak, irudimenak, oroimenak, etxien bai. Egongo diena. Bakoitza solairu ezberdinetan, oroimena, oroitzapen horiek batzutan armairu barruan gorde beharko ditugu, beste batzutan solte itxi eta barreta bai. Oroimenak irudimena elikatzen du. Ni naiz atzera joatearen aldekoa, baina bai atzea jakin non dagoen, non izatozen, non zauden ulertzeko eta nora joan nahi duzun ikusteko, ezta? Oroimenak irudimena elikatzen du. Orduan, hor ariketa bat eskatzen du horrek. Nun nago, zerk laguntzen dit, zerk merezi du gordetzea, zerk merezi du aldarrikatzea, zerk egiten dit traba, ezta? Eta horretarako ere etxe baten irudiak joko handia ematen zidan ja liburu idazteko orduan, berezteko azken batean mudantza batean ere zuk erabaki behar duzulako kajetan atorren guztia ezin duzu sartu etxe berrian. Ez dalako kabitzen, ez duzulako behar, mudantzako gogorra dira, baina oso lagungarria dira, berezteko zerbait, zerrez, zer gorde. Eta oroimena esan dudan bezalaxe, jaso dugun guztia jaso dugulako bakarrik eta maite dugun jendearen gandik jasotze utxagatik ez da berez ona. Eta horrek eskatzen du ariketa handia. Zer jaso du nik, maite dudan leinu hortatik, eta zerk egiten dit traba, naiz da leinu hortako jendearekin azarretu gabe egon edo adiskiduta bizi, ez da? Gure larugeian muma horiek, eta momentu baten transmisio hori garalako, baina esan duguna, 21. mendeko emakumeak garabe bai, oso formalak izateko ez gaituzte, baina badoa gauza aldatzen, eta momentu baten esaten zu, ez da, argia eta formala izan da, eta askatasun hori lortuko nuen, baina emakume izan da beti, askatasuna lortzeko, falta zaiguzio zer, eta lehen aipatu dizudana, zederra bai, eredu barriak izatea guk emakume moduen, bazeuen gandik, apurtxo eta apurra guztien emakumeen gandik, aldatzen zabiltzielako zara bakarra, badauz, emakume idazle, nagusiagoak bai, bestelako ereduak sortzen. Bai, bizikaren gauden bitartean ari gara gauzak pentsatzen, gauzak aldarrikatzen, balio ez duena kentzen esan dudan bezalaxe, ezta? Eta bizirik gaude. Eta zaharra ez da bakarrik adinarekin datorren gauza bat. Egia da, biologikoki, zelulak zahartzen duazela, ezta? Baina zaharra da barrutik, bizkat, zuk esaten duzunean moia, ezta? Ja, ez daukat ez daukat gogorik, ez daukat ez jakiteko gogorik, ez ikasteko gogorik, total zer, hor zaude ja zahartzen hasita, ezta? Eta horrek ez dauka adinik, hori 30 urteko jendeari ere kazatzen zaio, eta 18 urteko jendeari ere, bai. Orduan, adi, hori ez da. Orain, ari gara, adin batetik aurrera ari garenok, gaude aktibo, eta batez ere, aktibo baino gehiago, ez da aktibo egotea eta arata hona ibiltzea eta egin. Ez da egin. Da, esan, senditzen duzuna, esan, agian pertsonarentzat, munduarentzat, gaizki ikusten duzuna, subjetibitatekin ari garelako denbora guztian, eta esatea eta aldarrikatzea hori ikusten dugu, baina horrek ez dugu balio, ez da? Lehen aipatu dugune merkatuaren bomba handia hau, ez da? Dena irenezten du merkatuak. Eta merkatuak esloganak bihurtzen ditu, esaldiak, liburua bihurtzen dira lehiakide, eta sortzaileok ere lehiakide bihurtzen gara, eta dena da lehiara bideratua, ez da? PowerPoint ederretan jartzen dugu prozesua dela garrantzitsua, baina gezurra da. Emaitzari ematen zaiolako garrantzia. Prozesuaren argazki bat ateratzen da, astu da, ez da? Prozesu hortan, liburuan agertzen dira pasilloak eta alabearrak eta hori da bizitzen duguna. Prozesua da, dana da prozesua. Zure nahia dago hor, eta lortu nahi duzun hori, eta bitartean zer egiten duzu, ez da? Alabearra dago, eskaera daude, eta zuk hor nola eusten diozun zuk egin nahi duzun horri, eutzi, galerekin. Bueno, nik aukeratu eten liburua Nerea Ibarzabalen Bar Gloria liburua da. Alde batetik Nerea Ibarzabalek dakan gaitasunagatik bere hitzekin, bere hitzak erabiliz, gure burun irudikatzeuna horren bisualiteko,
eta bestetik aukeratuet kontatzen historioagatik. Liburu hontan taberna baten lan egiteuen lankideen bizipenak eta gora bera kontatzen ditu. Lankide batzuk familiarrak dira, familian dauden harremana atazte baita hitz egiteu. Eta gero baita gustatu zaitena kontatzeula baita tabernan gertatzeian egoera deseroso batzuk, bezero batzun jarrera onartezina, eta hoxe. Nik taberna baten iten lana baita, eta batzutan bizi izan ditut egoera ez hain eroso batzuk, eta pixkat horregatik aukeratu. Aipatu dugu lehen, entsegu poetikoa izango da, laburtxu bat alez berdinetan, 5 atal, egiten dituzu jokoak bebai, atalen hasieretan, abia puntu bat, hasiera bat izan daiteke, baina atxe bat jartzen badiegun hasieran, baina kabitxu bet bebi urtu daiteke eta bar. 5 atal, nola antolatu duzu liburua, eta esan duguna, oso poetikoa izango da gauze batzuk, baina beste batzuk oso konkretuek, eta ama aipatu dugu, eta badau momentu bat, gordintasun momentu bat, amaren zaintza hori, ama faltatu, horrek dakarren guztia? Forma ekinez, joan naiz forma ematen, ni hasi nintzen idazten premiari erantzun nahian, premia nuelako, eta baita ere laguntu egiten zidalako idazteak, bizi nuen momentua ulertzen, eta orduan forma apurka joan naiz, enekin neuk ere oso ondo poesia liburu bat izango zen, entsegu liburu bat, ipuin luze bat, horri ibili nintzen. Azkenean, jazta, entsegu poetikoa, horrela bukatu dugu. Entsegu poetikoa. Nik uste dudala, senti pentsatzeko liburu badala. Senti pentsatzeko, sentitzeko eta pentsatzeko, bi gauza. Eta gero, izjokoak eta erabili nituen, literatura egin nahi nuelako. Azken batean, jende asko galdetu, autobiografikoa da ez da, eta zer, eta segatik ez da izango, Antasko naizelako eta autobiografia egitearen, baina ez da hori bakarrik, abia puntua hor dago. Baina material autobiografiko horrekin literatura egiteko nahi bat egon da, eta hitz jokoak, eta motxean, esan duzu gainera harin irakurtzen dela, edo, berez, motxean, aritzeko gogo bat zegoen eta... Haren irakurri ez pentsa, Ez, bigarnez irakurri behar da gero, zesan dago hemen? Eta horri bakoitzarekin egon naiz ni, momentu batzuk. Liburu oso fina hori baina harin irakurtzeko nuke esango. Ez da, aprabo zibil nintzen gaina ariketa egiten motxean juteko. Entxegu ez da izango, motxean harinez. Eta ezin nuen utzi hor, lehenengo idazten nuen luze hortan, ez da? Kendu, eta garbitzen edo poesia puntu hori egiten aritu naiz, ariketa moduan edo hori nahita egin dut. Eta gero, badaude aldarrikapen puntu batzuk, badaude, baina apurka, bukaeretan batez ere, iaia aforismoak eta zaizkit, bila ibili naiz, honekin zesan nahi dut, hau zesan nahi dut, pan, ezta? Hartzen duenak hartzen du, ezta? Edo esaldiak hemen, eskuinean jarrita, holan kontrapuntu egiteko. Eta gero, gordintasuna bizitzaren lehen zan dugu, bizitza ez dela, eguna eta argia, eta gero bitartean dauden eguraldi aldaketa guztiak, ezta? Bien agur, behar esaten zuen, urtaroak geure barruan ere bat daudela, eta egia da. Eta urtaroak batzutan, 5 minututan ere sentitu ditzakegu, 4 urtaroak, eta batera ere batzutan, dana, ez da? Orduan, hor intensidadearekin jokatu dut, eta gordintasunari, ez gordintasuna agertzeko, baizik eta adibidez, zaintza lana, orain, hartu du indarra, eta esaldiak, entzun egiten dira. Eta niri hori oso ondo iruditzen zaiz, zeren entzun ere egiten da. Entzuten denak, horretaz jarduteko aukera ematen digu. Baina zaintza barrutik nahi nuen agertu. Zaintza eta euskan kontradizio guztiekin, ez da? Zelan maitasuna eta nekea nahazten diren momentu zehaz batean, eta egin beharra, eta ez errua, baina hau egin beharko nu, eta baina nekatuta nago, eta nun dago zaindu behar duzuna, eta norbera, eta nastu borra nola jarri eder hori bebai, tesaldi bat, eta buruz nabil, amaren ama bihurtzen zaren nien, baina berak bere ama nahi duenean, badauzelako bitu esan, eta oioi pordi apurbet, badauzelako lako gauzek esaldi horrekin bebai, ze ondo esaten dana.
Eske zaintzaren barruan hori ere badago. Eta, hombre, ume txikia zaintzearen gogorra da, baina ja doanaren bizitza hortan hor egotea eta, esan duzuna, zu zara, bihurtu zara bere ama, baina berak bere ama nahi du bukaeran, ez da? Desina dago eta ez digute erakutzi eta hor adiskietu behar duzu bizitzaren ahulezia horrekin eta garen gauza ahul horrekin eta orduntxe adiskietzen zara da ikusten duzu. Ez, elkarren premia daukagu eta nik honen alde lan egin nahi du nire bizitzan. Helburua zain izango da, Jolanda Dinot, honena guztiarena, aurrera egin, zoriontasun momentu horren atzetik? Bai. Uko ez egin, sinesten duzun hortan, eta baita ere aldarrikatze hortan beste tempo bat, nik beste ritmo batean nahi dut. Ze, bizitzak eta merkatuak ezikitzen digun ritmo honetan, ezin dut egin nik duela 30 urte aukeratu nuen bidea. Eta zerbaitengatik egin nuen. Eta orduan, orain, etxe honekin, hau idazterakoan konturatu naiz, zer zan nik nahi nuena. Horrek berotzen nau, horrek betetzen nau, eta nik horren alde egingo dut. Egia da, bitartean, bizimodu atera behar da, baina, lasai gaudenean ideiak etorri egiten dira eta zorionez, oraingoz behintzat, ideiak asmatzeko ez daukago inongo arazorik. Eta oinez ibiltzeak hortan laguntzen dit, eta hurbileko jendearen gandik gertu goteak ere bai. 0,5 kilometroan bizi nahi dut, hemendik aurrera. Esan dizuen lehen, kamaraz kanpoina, egia 0,5 kilometroan nahi dut bizi. Eta hortxe, elikatu eta egin sentitzen dudana eta amesten dudana. Rayuela, Julio Cortazarrona. Irakurri nuenean, oso gazte irakurri nuen, 16-15 urterekin edo, iruditu zitzaidan, hau egin daiteke literaturan, eta oraindik iruditzen zait, galdera hori egin daiteke, hau egin daiteke literaturan, hain ondo. Duela gutxi gertatu zait, hain zuzen ere, literaturako Espainiako sari nazionala eman diotelarik, hartu dut Cristina Fernández Cubasen novela bat, El año de gracia. Eta, nik Fernández Cubas ezagutzen nuen ipuingile bezala batez ere, eta, ipuingile fantastiko bat, eta niri gustatzen zait, nahiz eta erabiltzen duen idazkera batzutan barroko egia iruditzen zaidan. Eta, sari eman ziotenean, ez diot irakurri inolako nobelarik, eta normalen ipuingile honak ez direnez izaten nobelagile honak, joan nintzen prebentzioarekin. Eta geratu naiz marabilatuta novela horrekin. Da novela bat abenturazkoa, 80ko hamarkadaren erdialdean argitaratuta, eta dauzkana oihartzunak oso argiak, Edgar Allan Poe eta Daniel Defoe eta Stevensonen abenturazko zera horretan, baina ez da bat ere zarra, da gaur egun nolabait oso garaikide kokatuta, eta orduan iruditzen zait adibide bat nola eraman, abentura eta horrorezko literatura hori hain dezimononiko iruditzen zaiguna, gaur egunera arrakastaz, eta hori. Eta joan nintzen espektatiba oso gutxirekin, eta pixka bat hori sariaren uinak eraman da nolabait. Dikeak liburu aukeratu dut, Irene Solak idatzitakoa, eta, originala Els Dics da. Eta kontatzen da apur bat, Kataluniako Pirineoetako historia bat, oso modu poetikoan idatzia dagoena, eta, esango nuke danok irakurri barriko eleberria dela. Apur bat bere poesia edo ezagutzeko. Ingalaterratik etorri berritan, lanbila ari den bitartean, idatzi nahi duela ari da ada azaltzen. Eleberri bat. Galdetu dio Luisek, zertaz idatzi nahi dun? Eta jardetxi dio adak, dibortzioari buruz. Besan dugu etxe bat beharko duela, emakume idazleak, patxadaz bizitzeko, lasai idazteko, sartzorari aurre egiteko, etxe bat bakarrik ez, lagun honak bebai. Hombre, bai. Sartzorari aurre egiteko ez, sartzorari berriak asmatzeko.
Sartzara berriak asmatzeko asko zobeto. Bai, hori holan da. Hombre, konplizea behar ditugu. Bakartza zemat gogoeta egin duzue? Bueno, irakurle zale amorratuek bizok, eta gainera, kulturleku baten, beste leku batek bateko dugu inguruen batzen zarete, noiztik lagun, noiztik bide lagun? Bueno, esan dezuna solaselde guk tertuliak ite diteu, bai tertulia literarioak, bai, nola irakurzaletu aurrek, literatura asko hitz egiten dugu. Eta nik Jolanda ezagutu idazle bezala, ni hona Usurbilgo liburutegira etorri aurretik ezagutzen nun, baina gero ja personalki ezagutu nun, duela nik 23 urte dara matzat hemen, orduan ezagutu nun, eta geroztik hoxe, konplizeak, hitza ondera bileia dago hori bai, konplizeak bai. Mendia eta itsasoa maite dituen kalekumea, 2 umeren ama, ofizio zientzialaria eta afizioz literaturzalea, idazterakoan bereziki poesia zalea. Aita galdu duen ume baten minetik abiatuta, ama bihurtu den alaba baten bidaia. Liburuaren eskaintzan diodan bezala, denok gatoz itsaso amniotikotik eta denok goaz itsaso amnesikora. 2 aipatuko ditut, elkarren eskutik etorri zaizkidalako, bat ama izatea eta bestea liburu bat idaztea, eta lehenengoak ekarri dit bigarrena. Negu gorrian loratzen den lore hori dun landare bat izango nintzateke, lilipa bat edo mimosa bat. Lo asko egiten duen animali bat izango nintzateke, marmota bat edo koala bat edo nagi bat esaterako. Zalantzari gabe, poesia. Azken finean biologia nire lanarekin lotzen dut eta poesia denbora librean egiten dut, beraz plazer hutsa da. Maria Kalasen ahotsa, adibidez Andrea Xenie operako La Mama Morta aria abesten. Pena dut ezingo dudalako bere ahotsa inoiz zuzenean entzun, baina grabaketa bat entzuten dudan bakoitzan oio ipurdia jartzen zen. Idazlea nomada izan delako askotan, gela bat norbereren izan arren, gero badakizu erropa ez beteten da hori, edo baten basartzen da, edo... Orduen, nomada bide horretan kontatu duzu liburutegiek zeater ematen duten. Liburutegiak asko erabilitunik, asko. Eta sortu ere bai, liburutegian? Bai, baita ere, bai. Baina, norbere leku moduan edo gela moduan eta liburutegitara asko goiko eta eskinara eta ona eta topatu lekutsu bat eta gero hori bukatzen zenean beste leku batera. Eta hola, eta gero liburutegien gauza asko ditugu. Eta erabiltzaile bezala ere, erabiltzaile gu asko laguntzen digu, baita ere ekintzak bideratzen aurreta gaztetxoekin, adibidez solasaldiak egiteko, bide laguna Jolanda dugu. Behar dugu norbait lagunduko diguna irakurketa hori partekatzen da berakin kontatzen dugu. Aholkulari lanak ere egiten ditu. Beraiekin dekoa dana da umei buruzko edo erabiltzailei buruzko informazio zuzena. Hau gustatzen zaie, hauek talde hau etortzen da, hauek orain oso barruan daude, hauek hasi dira alde egiten, orduan, adinak, gustuak eta jendearen informazioa ematen dit. Pero hortik aparte, Usurbilen liburutegia dago herriko plazan, eta da, herriko beste plaza bat. Ze ondo dago frontoia, Euskal Herriko frontoiek askotan lagundu digute, baina liburutegia plazan egotea da txollo bat. Osea, hor beti dago saltza, beti dago jendea, beti dago eta orduan. Ekintzak asmatzen ditugu, askotan, bertan hitz egiten, eta umiak etorri da eta ez dakize, ingo dugu eta hola, ez? Da, bitartean, liburu hau ondo dago, eta bitartean liburu hau ez dakizer, da bitartean, bi hartoreko naiz berriro. Izan da zeure, biografian ezinbesteko aurreta gazte literaturari eskaini diozun parte hori. Dinot, Jolandi Arrieta irakurrita, agian ezken nuelako itxaroten, bez? Honelako liburu bet, bakartxo zemozko irakurketa. Badauka, baina... Aurrekari bat esan nahi nun, on-off. Ofon. Beti konfunditzen ez dut, ofon, alrebe esaten dut. Batzuk zan dute, antza duela, Baina egia da, gehiago ezagutzen dugula aurreta gazte literaturoko idazle bezala. Ze mozko irakurketa egin duzu, bakartxo? Batetik, pasarte batzuk eta ezagunan azkan, baina izugarri gozatu dut. Oain gainea, saio honetarako bigarrengo irakurketa bat eman diot, eta, lehen entzun dizuezuek izketan nahi zinatenean, niri ere gertatzen da, eta aitortu behar dut, Jolandak asko jokatzen du hitzekin, eta orduan, nik batzutan ez diot erabat harrapatzen, baina hola ere segiten dut, eta gozatu egiten dut, bakarrikan irakurtzeak, hitz jokoiek irakurtzeak edertasun horre sortzen diran lilura horrekin, segiten dut aurrea. Bigarrengo irakurketan gehiago harrapatu ditut, eta gozatu dut pila bat. Nik oso, lehen entzun dizuet esaten,
ze generotan sailkatu, entxegu poetikoa dana dala ez dala. Jolanda oso testu hibriden zalea da. Irakurle bezala ere bai. Kronika liburu beti izan daiteke. Bai, egunerokoaren. Bai, eta netzeko poesia hutsa. Zue badakizue liburu zainok salkatu berzete dula dena. Paletan lekoa egin bertzaile, eta gero guri testu hibriduak ez digute balio. Zue badakizu zure lan egingo nukela oso gustora. Bai, benetan oso ofizio politea da. Bai, ala da. Orduan, nik liburu poesia hutsa ikusten dut. Nik oso ondo ikusten dut, adibidez, Mariluz Estebanen, Andres Zarraren manifestuaren iskat hildo horretan ikusten dut, nik poesia ikusten dut hor. Alde guztitatik gaina. Novela Nurreta Bizkaia, azken etxearekin be bai, apurtxo beti idei hori be bai. Oso garrantzitsua dana, esaten gabiltz. Bakartxo emakumeok ez dakit horrekin amets egiteko aukera izan dugun, eta orokorrien nabil berbetan, baina gure aurreko emakumeek, baina ze garrantzitsua. Ni egoatzen naiz lehenengo, eta hori liburutegian batekin baino gehiago komentatu dugu, netzako euskal literaturan Zartzaurari buruzko lehenengo, haize berria, Arantxa Urtebezkaiarekin, Hiru Mariarekin ezagutu gendun. Edo izan zen. Bada posible beste Zartzaro bat, eta gaina euskal literaturan jaso dago, geroztikan, nik ere entzun ditut gehiago, irakurritu gehiago, baina euskal literaturan barruan horrekin deskubritu nun. Eta gero bai Mariluzena etorri zan, berriz ere Arantxa azken etxearekin, eta Jolandana erabat uztartzen da hildo horretan, eta hori Zartzaro berriak asmatzerena, nik uste importante dela, eta are gehiago emakumeen kasuan. Orduan, uste oso hildo polita irekitzen dutela, eta ja badaukadala mordoskatxo bat. Bai, horretaz jarduteko, zegoza bada, goazen hitz egitera hortaraz, baina ja badago, testua dauzkagu, irakurtzeko, jendearekin partekatzeko, tertulian aritzeko, zer eskatzen edo zer zenditzen duzuzuk eskatzen zaizula adin batetik aurrera eta zerekin zaude zatoz bat eta zerekin ez, zer nahiko zenuke egin orain. Gauza asko dago hor, kaldera asko dago, eta ez bakarri sortzaileok, baita ere irakurle jendearekin ere komentatzeko modukoak gauza asko daukagulako esateko eta batez ere asmatzeko. Liburuen bigarren bizitza hori, eta bitu, liburu zain batekin eta idazle batekin egonda, antolatuko dituzuelako esaten zabiltzie ekimen asko, eta egoten zari irakurliekaz, badalako hau, ariketa bat bakarrik egiten dudana, baina gero ja berberan hasten gara nien liburuari buruz, niri zer gustatu zuri ez, beste bizitza bat hartzen duenek danak. Hori magikoa da, tertulietan sortzen da, solasaldietan sortzen da giroa magikoa. Eta zenbat aldiz gertatzen da irakurleren batek esaten zuen, bira, irakurri dut, baina ez dut oso. Eta solasaldiaren ondoren beste, ez dut esango iritzi aldatuko denik, baina beste arrasto batekin ateratzen da, ez beste begi batzukin ikusten du, eta hori magikoa da. Magikoa da. Batzuk esate dute. Bigarren ez irakurri behar dut. Zer, orain, horrekin deskonturatu. Eta ez nire ezate oso garrantzitsua da, liburuak egiteaz gain, zertarako egiten ditugun, ezta? Orduan, pentsatzeko da, izpide bat, aitzakia bat da, bizitzaz hitz egiteko. Momentu honetan, ez dago momenturik bizitzaz hitz egiteko. Eta bizitzaz, ez hau eta beste egin dut. Ez, bizitzaz, ze senditzen dugu, ze pentsatzen dugu, jasotakoa, iritzia, eta honek ematen du aitzakia, liburuak ematen du aitzakia, beste inun ezin den horretaz hitz egiteko. Eta batez ere gainera, norberaren nia hori hor dago, baina gero taldean komentatzeko, eta eztabaidatzeko, eta iritzi desberdinak ikusteko, eta iruditzen zait, solasaldina dela, ariketa bat, horretik umeekin hasi ginen, ja pixkat aburka badua, badua gehitzen dialeko askotan hasi da, baina horrekin hasi ginena ideatzen dela lau ospaturte edo, ze ikusten duen hori ez dela egiten umeekin ere. Karo, literatura entrenatu egin behar duzu, osea, irakurtzea ez da 6 urtekin ikasten eta bukatzen ez dakit, ez. Hasten zara aurretik eta ez da inoiz bukatzen, ez da beti ari gara ikasten irakurtzen, ze liburu berri bat hartzen dugun momentuan, autore bat dago zerbait esan nahian, ze esan nahi haute du honek, zertaz. Hori guztioi, pixkat entrenatzeko. Hori eskaintzen dizun guztia, jende guztiak ez duena sentitzen bez, eta oso onargarria da dana, eta respetagarria, baina bat-ematek grin hori badakondu mieri buruzari gara esate baterako, edo nagusi zauten, eta hartu liburu bet, eta alkarrekin komentatu, akuil hori oso garrantzitsua da. Oso, girotu egiten du. Eta giroa importantea da. Hori, beste elkarrizketa batean erabili nuen, ezta? Irakurketak eskartzen du pixka baratza ere, ezta? Baratza, hau, bestea,
baratza ezin duzuan sartu porrua eta gero itxoin, da jazta, ez, zaindu inbar duzu, eta liburuak eskatzen du, irakurketa eskatzen du, zer ulertu da, zer ez da ulertu, nik horrela ulertu du, nik ez, baina hori nun dago, hori zuk pentsatzen duzu, nun dago hori testuan, ez dakit, topatu ingo dugu, hori guzti hori ez da, eta hori guzti hori da dinamika bat, eta horrek eskatzen du egotea hementxe, oraintxe liburuarekin, eta hori asko gustatzen zaigu. Idazten zu, irakurlearentzat, edo zeure buruentzat? Zaila egiten zait, holan, borrosoa. Hemen asko idatzi dut neu argitzeko, baina gezurra da bakarren eurentzat egin dudala ere. Nik uste dute eskutitzak idazten ditugula. Ni guain gaina umentzako liburu bat idatzi dut gutunak birramamari, berreskuratuz gutunen funtsa, ze politia da gutunen ariketa. Zu ari zara zeure buruarekin, ze argitu inbar duzu ze esan nahi duzun, bidanpura guztietan nahi zaren norbaiti. Hori politia da, ze norbait hori heldua bada, umea bada, zure kuadrilakoa bada edo pixkate ez ezagunagoa bada, esaldi bat erabiltzen duzu era batera edo bestera. Ordu beti dago norentzat, baina baita ere dago auto idazketa bat. Nola esango diot sentitzen dudan hau, bera mindu gabe edo bera konturatu dadin, denbora guztien ari zara zaure buruarekin, nola esan hau da hau, baina norbaitentzat. Zarauztar poeta gazte honen eskuetara joan da aurtengo Donostia Kultura Poesia Saria. Epaimaiak nabarmendu duenez, aipuz eta irakurketaz ondo hornituta egoteaz gain, trebeki uztartzen ditu gogoeta eta hizkuntzaren distira. 14. mendeko leitzan, testu inguru jakin batean, eta fikziozko pertsonaien eta pertsonaia historikoen bidez, artean, gaizkileen muga izenez ezagutzen zen lurraldean jasotakoak kontatzen ditu. Traizioak, lapurretak, botere harremanak. Nekane Txapartegiren eta beraren alabaren bizipen batzuetan oinarritu dute ipuina Lizarraga Lehengusinek. Neskatoak kartzelan preso dagoen amarekin duen harremana ekarriz, hitzez eta marrazkiz. Adi-adi entzuteko eta irudimena esnatzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko eta irudimena berotzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko, adi-adi usaintzeko eta irudimena zabaltzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko, adi-adi usaintzeko, adi-adi dastatzeko eta irudimena indartzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko, adi-adi usaintzeko, adi-adi dastatzeko, adi-adi ukitzeko eta irudimena astintzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko, adi-adi usaintzeko, adi-adi dastatzeko, adi-adi ukitzeko eta irudimena martxan jartzeko. Adi-adi entzuteko, adi-adi ikusteko, adi-adi usaintzeko, adi-adi dastatzeko, adi-adi ukitzeko eta adi-adi sentitzeko. Eta irudimena zabaltzeko, indartzeko, berotzeko, martxan jartzeko, astintzeko eta horrela mantentzeko, sentitzen, ikutzen, dastatzen, usaintzen, ikusten eta entzuten dugunean. Adi-adi bizi bagara, beti izango dugulako zer kontatua. Adi-adi bizi bagara, beti izango dugulako zer irakurri.